Hemen gaude Goiener saria aurkezten, beste urtebetez, zuekin eskutik. Ondorioz, iaz bezala Goienerrek babestuko ditu emakumezkoen Gipuzkoako lauzerdiko txapelketak. Elkarrekin jokatzen jarraituko dugu berdintasunaren eta berriztagarrien aldeko konpromesuan. Oso pozik gaude, hasitako hitzarmenura urte askoan jarraitzia nahiko genuke. Izan ere, neska guzti hauek hemen txuriz jantzita ikustia urtero, seinale oso ona izango litzatekelako. Aurten ere ilusio handiz esan dezakegu Goiener saria izen eramango duela txapelketak. Goiener euskal indar bat dan bezala, pelotare euskal indar bat da, bilak ere akaso gutxituak, beste energia konpainia handien aldean, pilota ere bai, beste kirol hegemoniko batzuen aldean. Benetan pozgarria da guretzako orokorrean emakumezkoen kirola babestea eta batez ere euskal pilota babestu ahal izatea. Nik uste badauzkagula antzekotasun batzuk. Bi erakundeok balio berdinak partekatzen ditugu, feminismoa, euskara eta tokiko kultura. Eta horietan tinko lanian jarraitu beharrekoak eta elkarrekin bada, zeo beto ez da. Sorte on pilotari guztiei eta onenak irabaz dezala.